etorriko zaitez esten atokera. Maria Muñoz Cafarel zuekin. Kaixo egunon, ohore handia da hemen egotea eskerrik asko gonbidapenagatik. Nire gaurko liburua bikoitza da, alde batetik, nire txatzientzia zein harrigarria den kontatu nahi dizuet eta horretaz konbentzitu nahi zaituztet, eta bestalde kontatu nahi dizuet, ba, harrigarria izateaz gain gure bizitza aldatzen digula, orain ikusiko duzuen bezala, eta gero, ba, nire itxaldiaren azken partean kontatuko dizuet zer den Biogipuzkoa, ikerketa zentro bat da, osasunaren arloan, eta ba, kontatuko dizuet nola ditugun harremanak ba, lanbide ziketako profesionalekin. Hau da nire ikerketa taldea, ikusten duzuen ez oso oso jende gaztea da, hementxe gaude. Donostikoak zaretenok agian ikusi duzue, eraikin beltz bat da ospitalen hurbiletik, lehen Biodonosti ginen, orain Biogipuzkoa deitzen gara. Eta hasiko naiz gauza orokorretatik hitz egiten, adibide batzuekin, Nobel saria jaso duten adibide batzuekin, eta gero ba, gure ikerketa kontatuko dizuet. Eta galdera batekin hasiko naiz, hemen zenbatek dakizue zer den PCR bat. Osondo. Eta galdetuko banizu hau duela 10 urte, jakingo zenukete zer zen PCR bat COVID-aren aurretik? Ez? Ados? Ba bueno, adibide hori argia da. Horrek erakusten digu, zientziak nola aldatzen digu bizitza. Polymerase Change Reaction, hori dira sigla. Eta Kerry Banks Mullis izeneko zientzialariak aurkitu zuen horrek, zientzia saria, Nobel zientzia saria jasuen zuen 1983an. Egunero erabiltzen dugu zientzia hori, eta ez nirea bezalako ikerketa laborategietan, baita poliziaren laborategian, baita industria, elikagaien industriako laborategietan, edo zin motatakoak. Eta zertarako balio du PCR broak? Ba, balio du DNA kopiatzeko, hori da gure zelulen material genetikoa. Eta oso metodo eraginkorra da, ba, kopia hauek egiteko, hemen ikusten duzue, ba, kopia batetik, kopiazko egiten direla denbora oso gutxi batean, hori oso eraginkorra da. Zergatik da konplexua hori, ba, gure DNA, hemen ikusten duzuen liburutegi politori delako, liburu pila bat dago, liburu bakoitza gen bat izango litzateke, eta horretan hitz asko dago. Eta horiek dira, ba, oso ondo kopiatu behar diren ba, patroiak errorerik gabe. Ba, bestela, katxak badaude, mutazioak sor daitezkelako eta horrek isotasunak sortzen dituelako. Beraz, denbora mugatu batean, hitz kantitate horiek kopiatu behar ditugu, edo denearen oinarri horiek kopiatzea oso zaila da, eta legendak esaten du, nik ezakitegia izango den, berarekin ez baitut hitz egin, izan ere hilda dago eta ezin dit ezer konfirmatu, baina legendak esaten du gizon honek zerbait aurkitu zuela eta horrek ba estatu batuetatik bizitze bidai bat egitea sorrarazi ziola eta gasolindegi batean geldi egin zuen eta hor ba PCR-a aurkitu zuen. Hala omen dio legendak. Eta nola funtzionatzen du? Ba, bueno, ba, hemen ikusten dezakezue, laserra estabil oso ondo, baina tira. Hemen ikusten duzue kate bikoitza dela, marrazki honetan. Kate bikoitza da, DNA bikoitza da, eta bata komplementatzen da bestearekin. Ideia oso erraza da. Bi zutabe horiek banatu egiten dira, eta oligonukleotido izeneko zatiak ba, komplementatu egiten dira, eta DNA-an itxasten dira. Eta orain kopia oso efektibotasun handiarekin kopiatzen dira, katxik gabe, gero berriro banatzen dira, piezita, piezatxo horiek kopiatzen dira, eta horrela kopiak eta kopiak sortzen dira, gero eta gehiago. Eta nola sortu zen hori? Ba, PCR-ak enzima batekin sortzen da, tak polimerasa izenekoa, Mophilus aquaticusetik dator. Eta hau Nobel saria izan zen, eta zientzia eraldatu zuen, baina hau hasi zen, ba, anekdota batekin, gizon batzuek aurkitu zuten, ba, ur oso bero batzuetan, ez dakit estatu batuko zein partiketan, ba, bakteria batzuek bizitzea lortzen zutela, eta euren DNA biderkatzen zutela temperatura oso altuetan. Demophilus aquaticus deitzen da horregatik, eta entzima hori kapasa da DNA kopiatzeko temperatura oso altuetan, eta hori da PCR-enetan funtzionatzen duena.
Beraz, ba, zerbait oso konkretutik edo kasualitatez, ikerketa, oinarrizko ikerketa baten bidez, ba, aurkikuntza handiak egin izan dira. COVID-arekin jarraituko dut, PCR-ari buruz hitz egin dugu, eta orain, ba, gizon bat aurkeztuko dizuet, Katarin Kariko eta Drew Wiseman, bi dira, fizikako osasuneko Nobel sariak izan dira 2023an eta RNA txertoen ba aurkitzaileak izan dira. Txerto hoiek jaso izan ditugu COVIDaren aurka edo efektu hoiek gutxitzeko. Eta nondik dator hau? Ba, duela urte askotik ikerketan handia egin izan da laborategian eta ez soilik COVIDaren aurkako txertoan, COVID-a etzen ezaguna, etzen existitzen. RNA minbiziaren aurkako txertoak sortzeko zen. Bera estatu batuetan egon zen, Katalina, eta bera adibidea da. Bera goztopoak izan zituen akademean. Duela 20 urte esaten zen, honek ez du funtzionatzen, RNA terapiek ez dute funtzionatzen, RNA ez dakizuen, ez dizuet esan, baina zera da. Gure zeluletan dauden molekulak, informazioa kopiatzen da, DNA-ren informazioa eta gero hoiek proteina bihurtzen dira. Horrela funtzionatzen du bizitzak, organismoak, DNA kopiatu egiten da, RNA bihurtzen da, eta hori proteinetara doa, eta haiek funtzioak egiten dituzte. Horretan datza, nik RNA partikulen, COVID partikulen RNA sartzen dut, eta gero ba, proteina bihurtzen da. Minbiziarekin ere saiatu egin izan dira denbora urte askoz. Proteina baten zatitxoak hartzen dituzte, minbiziaren zeluloan daudenak, zelula edo organismo horretan sartzea eta funtzionatzea. Eta Katalini, ba, kritikasko eman zizkioten, ba, honek ez du funtzionatzen, denbora asko dara mazu honekin, eta finantzazioak kendu zitzaion. Estatu batuetan, BioNTech-era joan zen, enpresa pribatu batera, Turkiar bikote batek sortua, eta, ba, honi esker, lan guzti honi esker, ba, momentu konkretu batean, ba, irten bideak sortu ziren. Marina profesoreak hitz egin du jende argiari buruz. Nik zerbait ikasi dut duel urte askoz, eta bat batean klik bat egiten dut, eta bideratzen dut nik daukadan arazora. Kasu honetan COVID-era. Beraz, ba, oso arrotasunez kontatzen dizuet Angela, nire lehen doktorandoa, Portugalekoa, ba, BioNTech-en dagoela, minbiziaren aurka lan egiten. Hau oso adibide zehatza da, Nobel sariari buruz eta beste bati buruz hitz egin nahi dizuet, ez dakit bi emakume hauek ezagunak zaizuen, Jennifer Doudna eta Emmanuel Charpentier. Kimikako Nobel saria jaso zuten 2020 urtean. CRISPR-eko edizio genikoagatik. Hau agian ez da PCR-a bezain ezaguna, baina ideia bikaina izan zen. Erramenta oso erraza izan zen, bakteria batzuetatik aterata baita ere, orain kontatuko dizuet, eta ba, manualitateak egiten ziren denearekin. Moztu egiten dut eta pegatu egiten dut, hemen marrazkin ikusten duzuen bezala. Laborategian analizatu ziren, funtzioak ikusten dira, genen funtzio konkretuak, nik gen konkretu hau ikasi nahi dut, moztu egingo dut, eta ea zer gertatzen den kentzen badut, edo beste nolabait konpontzen badut. Eta horregatik oso erabilgarri izan da terapia genikoan gen bat konpondu egiten delako, mutazio batengatik gaizki dago eta konpondu egin daitekelako. Eta edabideetan agertu zen duela aste bete, duela bi aste, ba onartu izan dela lehen tratamendua terapia honekin. CRISPR artasi edo guraize batzuk dira honen kontra anemia mota bat batean globulu gorriek forma raroa dute mutazio batean elkarrekin kopiatzen dira eta ez dute euren funtzioa egiten, hau da, oksigenoa garraiatzea odoletik. Jennifer Doudnak, ba bueno, nik Twitterren ikusi nuen, Twitterren uste dut orain isa deitzen dela, sare sozial hori, eta zer esaten zuen, oso arronago 13 urteetan Erresuma Batuan, ba, CRISPR-en oinarritutako lehen terapia adostu delako. Terapia genikoa da, ba, paziente horietan hautsita dagoen gen hori konpontzeko eta da anemia falciforme hori ba, konpontzeko. CRISPR-en historia ikerketatik dator, oinarrizko ikerketatik, eta nik
sutsuki defendatzen dut ikerketa basikoa, oinarrizko ikerketa. Nazionarteko izan behar da, patente bat izan behar dugu ja, emaitzak izan behar ditugu osasunean eta gizartean, baina horretarako ulertu behar duzue denbora asko behar dela, urte asko behar dela lan egiten, beraz, ba, eskatzen dizuet, mesedez, ba, itxaldionen ostean, ea konbentzetzen zaituzte dan, ba, gobernuak, pertsonok, boto emaileok, mesedez, ba, ikerketa zientzean inbertitzea. Zergatik, ba, hau Alakanteko egunkari batek sortutako irudia da, Nobel sari honen ostean. Espainian asko hitz egin da, ba, Nobel sari honetan Francis Mojica astuta zegoela. Eta nor da Francis Mojica? Alakanteko unibertsitateko irakasle bat da, hogeita ez dakit zen bat urte zituenean, ez dakit bere doktoretza tesi egiten ari zen momentu hartan, eta Santa Polako irteeran ikusten dugu hemen, ba, hemen badago Francis, salinetan, bakteria batzuk aurkitu zituen, eta bakteria horiek lehen aipatutakoak bezalakoak dira. Bakteria horiek urgatzean bizitzen ziren CRISPR honekin, mekanismo honekin. Eta ba, momentu hartan, ba, etxen ezagutzen, eta esaten zuten zergatik ikertzen ditu gizonenek Alakanteko salina baten bakteria batzuk, ba, ba, egira, emaitzak. Francisek ez du Nobel saria jaso, baina Espainian eta Espainiatik kanpo, ba, bestein bat sari jaso izan ditu, eta bere lana ezaguna izan da. Baina, bueno, ba, debatea hor dago, ez da, ba, Nobel jaria jaso berri izan zuen berak ere, ala ez. Nobel sariekin bokatuko dut, ba, nire esparruarekin, minbiziaren kontrako immunoterapia. Nanoteknologia, neurozientzia, nik ere sartuko nuke agian, ba, zure aurreko itzaldean ikerketa onkologikoa. Izan ere, ba, minbizian azken urteetan egon diren aurrerapenak edo aldaketak izugarriak izan dira. Immunoterapia gatik eman zioten saria James P. Allisoni eta Takuzu Honjori 2018an, eta horrek, ba, paziente askoren panorama guztiz aldatu du. Onkologo batek aurreko asteko kongresu batean esan zidan, immunoterapia benetan da inarrigarria, eta esan zidan, begira, Maria, egia da, ez duela beti funtzionatzen paziente guztietan, orain kontatuko dizuet, baina nik izan ditut birikietako, ba, minbizia zuten pazienteak eta biziraun izan zuten hiru lau urtez. Eta orain, 7 urte daramate terapia honekin, tratamendu honekin, eta primeran daude. Beraz, ba, hori bada, ba, zientziak gure bizitza aldatzen duenaren beste adibide bat. Pizka denbora gehiago daukadanez, ba, jarrituko dut hitz egiten nire lan esparruari edo nire lan arruari buruz, eta esango dizuet zeintzuk diren aurrerapen hauek minbiziaren immunoterapiaren arloan. Zer da minbizia? Denak dakigu zer den, denoi afektatu zaio digu, ba, familian, lagun artean, beti izan dugu minbizi kasuren bat, eta hitz horretan, ba, bueno, ba, lan asko egiten ari da desmitifikatzeko. Beldurrasko baitiogu minbizia hitzari. Eta definiziorik errazena, ba, hau da, ba, kontrolik gabe hasten diren zelulak. Hemen badago irudi bat, gorputzeko zelulak hasten direlako, banatu direlako, banatzen direlako eta hiltzen direlako. Era ordenatu batean seinaleak daude, ea, ba, noiz sortu behar diren, noiz banatu behar diren, noiz egin behar dituzten funtzioak, ezta? Ba, globulu gorria bazara, oksigeno iritsiko zara, baina oksigenoa garraiatuko duzu, baina modu ordenatuan. Ezin da deskontrolik sortu, bestela minbizia sortuko delako. Hemen ikusten dituzu irudiak, hemen eskuinean, ba, ikuspegi simplistikoa da, ezta? Hemen ikusten dugu minbizia orain horren lakoa dela. Eta goian, eskerretan tumore bat ikusten dugu, eta ez dago tumorearen zelula soilik, horiek berdeak izango lirateke, baizik eta beste hainbat zelulak daude tumoreetan, eta denek rol garrantzitsuak jokatzen dituzte, goian ikus ditzakezu izenak. Sistema immuneko zelulak ditugu, eta ikusten zakegu aktibokia direla parte hartzen tumorean, fibroblastoak ere baditugu, edo odolodiak ere osatzen dituztenak, sare urdin hori ere badugu, matrize extrazelularra izango litzateke. Minbizia gainera ez da masa hori areagotzea,
zortxarrez disiminazio da, oda, metastasia beste organoetara heltzea hori da pazienteak hiltzen dituena. Beraz, tumorea duten zelula horietatik ies egin behar dute, odolobitik, zirkulazioa mantentzen dute, eta agian gibelera, burmuinara, birikara iristen dira eta bertan finkatzen dira. Eta prozesu hori oso konplexua da. Aipatu ditudan gainerako zelula horiek progresio horretan parte hartzen dute. Sistema immunea hor dago gu babesteko, eta oso efizientea da. Autopsia askotan tumore txikiak topatu dituzte, ez dira detektatzen sistema immuneak mantentzen dituelako, baina minbiziak beste mekanismo batzuk ditu zelula horiei ezitzeko eta bere alde lan egiteko. Horri deitzen diogu yin-yanga. Sistema immunearen yin-yanga. Ezkerrean ikus dezakezu sistema immunea, eta ikus dezakezuenez minbiziaz babesten gaitu, tumore duten zelula kanporatzen ditu, zelula dendritikoek adibidez, T-linfozitoei, hau da, zelulak hiltzen dituenei, ez dakit norbaitek ikusi duzuen, agian nire adinekoak zaretenok, edo apur bat zarragok, erasena ez la vida programa, ez da? Ez dakit polizia txuriak goratzen dituzuen, patogenoei aurka egiten zieten, horiek dira T-zelulak. Beraz, T-zelulen funtzioa virusak, bakteriak eta tumoreak ezeztatzea. Beraz, sistema immunologikoak babestu egiten gaitu. Baina yin-yang funtzioare badu. Izan ere tumoreak bere alde egiten laguntzen dio sistema immunologikoari. Beraz, sistema horren funtzio asko azkenean zeluren agresibitaterako izango da. Aurreko diapositibari itzuliko naiz. Douglas Hanasan jauna oso famatua da gure alderdian. Duela 20 urte deskribatu zuen minbiziaren ezaugarriak, baina eguneratu egiten ditu, bi gorriz jarri ditut, eta zerikusi handia dute immunoterapiarekin. Alde batetik, sistema immunologikoak errekonozitzea eta ezeztatzeak lortzen dute, eta beste aldetik inflamazio ere badugu. Inflamazioa gure ehunetan sortzen da kalte bat dugunean. Zauri bat, virus bat, bakterio bat. Inflazio horretan, sistema immunologikoaren zelulak biltzen dira. Zelula horiek arazoa konpontzera datoz. Baina zer gertatzen da minbiziaren kasuan, bertako estimulu hori, inflamazioa, ez da desagertzen. Virusa bai, kendu eta ezabatu daiteke, eta azaleko zauri bat ere bai, konpontzen da, baina tumorearen inflamazioaren arazoa ez dela desagertzen, eta horregatik inflamazio kroniko bilakatzen da, eta hori noski kaltegarria da. Beste inflamazio kroniko batzuk izan daitezke adibidez psoriasia, azaleko arazori, artritis reumatoidea, eta beste hainbat gaixotasun. Testu inguru honetan, beraz, hau da immunoterapiaren lan arloa, kontzeptu hau ez da bat ere berria. Ikus dezakezue, 19. mendearen amaieran, immunoterapiari buruz hitz egiten lehena, hitza hau erabilia zuen arren, birtxo izan zen. Deskubritu zuen tumoreen artean sistema immunologikoko zelulak zaudela. Eta esperimentu bat egin zuen, ikusteko immunologiak nola lan egin zezakeen tumorearen alde edo kontra, kolei izan zen gizon hori, gaur egun eluke inolako baimen etikorik gaindituko, baina bere pazienteei bakteriak zistatzen zizkien tumorea konpontzeko. Beraz, tumorea edo bakterioa konpontzeko sistema immunologiko hori baliagarria zen minbizi dago. Gaur egun noski ezinezko litzateke hori horrela egitea. Ikus dezakezunez hainbat mugarri izan ditugu, mesedez ez duzue hau dena irakurri behar, oso luzea eta konplexua delako, baina esan bezala mugarri asko egon dira gaur egunera arte. Eta gainera, irudi hau 2005an amaitzen da, esan bezala 2018ko Nobel saria genuke, eta klinikan hainbat sendagai onartu dira eta pazienteak sendatzen ari dira. Immunoterapia mota asko daude, baliteke diagrama uneko konplexua izatea,
ikusetzak ez du ezein den sistema inmunearen zikloa. Eta bi pausotan zentratuko naiz batez ere, hauek jaso zutelako Nobel saria. Lehen puntuarekin hasiko gara, tumore zelulak, zelula hauek arrotzak dira gorputzarentzat eta antigenak sortzen dituzte seinale moduko batzunik kartel hori bat aterako banu bezala sistema immunologikoari esateko aizu hemen nago. Horiek erakartzen dute sistema immunologikoa, baina sistema horiek ez ditu sistema immunologikoak detektatzen, baizik eta antigeno aurkezten duten zelulek, bigarren puntuan. Tumoreak zer egiten du? Zelula horiek inhibitu egiten ditu, hau da, nolabait ezkutatu egiten du bere burua sistema immunologikotik. James Allison estatubatuarrak farmako bat aurkitu zuen, CTLA-4 molekulak dira eta sistema immune hori aktibatzen dute. Eta aurkeztu dizuen jaun japoniarrak 7. puntua aurkitu zuen, hau da, T zelulak polizia zuri horrek esnatu eta arazoa ikusten duenean, tumore zelula hiltzera doanean 7. puntuan, heriotzaren musua deituriko hori, tumore zelula gai da T zelulatik ezkutatzeko PD bat izeneko seinale batzuekin. Orduan, zientzialari japoniarrak sendagai bat asmatu zuen, eta haren helmuga seinale hori da. Hau da, ezkutatzeko seinale horri aurke egiten dio. Eta hau ideia bera da, minbizian, tumore zelulek ezkerrean seinale batzuk bizten dituzte, sistema immunologikotik ezkutatzeko. Ikusazak ez zuen ez, marroi ez egon daitezke tumore zelulan edo T zelulan, hau da polizia txuri horretan. Immunoterapia honek zer dakar, adibidez, bularreko minbizian asko erabiltzen da. Molekula horiek, bai berdeak edo bai arroxak kasu honetan, komunikazio horiek eteten dituzte. Sistema immunologikotik ezkutatzea helburu duten seinale horiek. Eta honetan daramagu eramaten dugu eguna, laborategian lanean, Biodonostian. Lantalde ugari ditugu eta hainbat motatako gaixotasunak ikertzen dituzte, baina nire kasuan bularreko minbiziaren laborategia da. Eta saiatzen gara ikertzen zergatik ez duen funtzionatzen immunoterapiak paziente guztietan, batez ere biriketako, melonamako eta beste motatako minbizietan zuri beltza izan da. Immunoterapia hauek sekulako aldea ekarri dute, baina bularretako minbiziaren kasuan ez du baino ondo funtzionatzen. Laborategian saiatzen ari gara ulertzen zer gertatzen den tumore horietan sendagai hauek, droga hitza ingelesez erabiltzen da, jakiteko zergatik ez duten funtzionatzen sendagai hauek. Eta nire hitzaldiaren azken minutuetan kontatuko dizuet zer den Biodonostia edo orain Biogipuzkoa eta zer ikertzen dugun, zergatik diren garrantzitsuak osasun arloko ikerketa zentroak. Zer dira osasun arloko ikerketa institutuak? Ospitaletan txertatutako ikerketa zentroak dira. Orduan, zer egiten dugu guk? Gure ikerketa pazienteei aplikatzen diegu. Eta osasun langileen parte hartzea oso handia da. Nolabait jende oinarrizkoak egiten du ikerketa, da ni bezalako pertsonak, ba, biokimika, ingenieritza, biologia ikasi dugun pertsonok, eta ikerketaren beste zati handi bat, osasun langileek egiten dute, medikuek, eta elkarrekin lan egiten dugu. Unibertsitateekin ere lan egiten dugu, gure zentroa unibertsitarioa da, eta ikerketa guztia biltzen dugu, lehen arretako arean egiten den informazio hori bilatzen dugu. Zein da helburua? Oinarrizko ikerketa kliniko hori gizarteari gerturatzea. Espainian osasun arloko ikerketa institutuak hauek dira, 35 ditugu akreditatuta, Euskadin 2 ditugu, barkatu ez da oso ondo ikusten. Euskadin BioF sistemaren barnean gaude. Eta Eusko Jaurlaritzaren osasun sailaren baitan gaude, Biogipuzkoa, Bioaraba, Biobizkaia eta Biosistemak.
Eta momentuz Bio Gipuzkoa eta Bio Bizkaiak dute Espainiako ministerioaren errekonozimendu hori. Oso garrantzitsua da hori, izan ere, ez dugu gure ospitalean egiten den ikerketa bakarrik biltzen. Gainontzeko osietan egiten den informazioa ere biltzen dugu. Eta oso informazio baliagarria eta aplikagarria ikertzen dute osi horietan. Zer da Bio Donostia? Diapositiba hau ez dakit zergatik mugitzen den horrela, baina jarrituko dut. Hau da gure zentroaren egitura, 7 ikerketa arlo ditugu, ni onkologiaren baitan nago noski, baina nire kide batzuek neurozientzia lantzen dute, edo gaixotasun hepatikoak, infekzioak, osasun publikoa, bioingeniaritza eta bar. Eta horretarako babes plataforma batzuk ditugu, eta hauek oso baliagarria dira guretzat. Adibideren bai jarriko dut. Adibidez, kirofano esperimentalareko plataforma, biologia komputazionalako plataforma, metodologia laguntzarako zerbitzua. Beraz, bai, guikerlaria gara, baina laguntzarako langile asko eta asko daude, eta hori funtsezkoa da. Nola integratzen dugu hemen lanbidezik eta? Agian hankasartzen ari naiz, baina esango nuke zuetako gehienok lanbide heziketarekin zerikusia duzuelako zaudete hemen. Bio Donostian adibidez, 2010ean bi lanbide heziketako teknikari genituen, gaur egun 15, eta langile guztien eguneko 8 dira, ia 200 pertsona gaudelako kontratatuta. Zer egiten dute teknikari hauek? Ikerketa taldeetan txertatuta daude eta baita babeserako plataforma horietan ere. Bestalde, ikerlari batzuek lanbide heziketarekin elkarlan egiten dute. Ana Aiastui adibidez, zuzendu gaizki esaten badut, baina okerrezpanago EASO Politeknikoan ikasgaiak ematen ditu Ana Aiastuik, anatomia patologikoa eta diagnostiko klinikoa uste dut duela izena. Eta gainera laguntza bi norabidetakoa da, izan ere anak bai laguntza ematen die, baina uste dut lanbideziketak eta teknikak parte hartu dutela Bio Donostiako proiektuetan. Adibidez, ana irakasle izateaz gain, plataforma bat zuzentzen du, 3D impresioko plataforma. Plataforma horrek 3D impresio egiten du, webunean gainera ikusi dut teknikak, impresio mota honetan ikasgai asko dituela, Marina irakasleak esan bezala, adimen artifizialak bezala, 3D impresioak bizitzelatu digu. Tabakaleran gainera aldabakin asko etorri naiz bertara eta bi 3D impresora daude, gainera bakoitzean nahi duzuna imprimitu dezakegu, agian jostailutxoren bat edo. Beraz, material batzuekin nahi duguna imprime dezakegu momentu jakin batean eta prezisio oso handiz. Beraz, 3D impresio hauek oso lagungarriak dira traumatologia zerbitzuan. Edo maxilofazialaren zerbitzuan ere bai. Izan ere, operazio batean, ebakuntza garrantzitsu batean, anako beto kontatuko luke, baina isa izpian irudiei esker, gai dira ikusteko hausketa hori nola konpondu beharko litzatekeen, 3D impresio egin daiteke laboratorioan, eta horrek laguntza eman diezaioke medikuari egin beharreko ebakuntza diseinatzeko. Gainera, gauza konplexu hauetaz gain, gauza sinpleak ere egiten ditugu. Baina nik uste dut baliagarriak direla. Adibidez, teknikak lan egin du, pediatrian konturatu ziren, mentolina hartu behar duten umeek, jaio berriek, ez dakit zuen seme alabek bentolina duten, baina txikia direnean oso zaila da. Maskara moduko bat jarri behar zaielako. Eta zera otu zitzaien, traste horrek trompeta baten itxura zuela, eta 3D impresore imprimagailuekin sistema hau, gailu hau sortu dute, eta beraz orain aurrek askoz alaiago hartzen dute bentolina. Teknikak hemen parte hartu du, ikustezak izue oso adibide simplea dela, baina frogatzen du, ideia batek jendearen bizitza konpon dezakela edo erraz dezakela. Hau da nire azken diapositiba, suara aurkeztu nahi dizuet.
Eta zuara da laborategiko pertsona garrantzitsuena. Lanbideziketako teknikaria da, EASO-n egin zuen lanbideziketako gradua, ez dakit gradu hitza egokiena den. Anatomia patologikoko gradua egin zuen, eta ondoren praktika gurekin egin zituen. Gaur egun gure laborategiko kudeatzailea da, eta esan bezala laborategiko pertsona garrantzitsuena da ia. Nik ez nuen kontzeptu hau ezagutzen, nola ditu diozu Marina jauna, pertsona erabakitzailea, irtenbideak topatzen dituen pertsona bada zuara, alderdi guztietan, eta gai da laborategiko aurrekontua kudeatzeko milioi bat baino gehiagokoa da. Langile guztiak antolatzen ditu, laguntza teknikoa du, eskaintzen du eta beste hainbeste gauza. Beraz, zuarak hasieran esaten zidan Maria, baina hemen guztiok lizentziatura duzue eta gehienak doktoreak zaretenik lanbideziketako gradua bakarri dut, hau gehiegi izango da niretzat. Baina zuarari gabe benetan ez dakit nola funtzionatuko lukeen laborategiak. Eta Marina irakasleak esandako ezaugarri ez gain, beste sei ezaugarri hori ez gain, esango nuke zuarak irribarre zoragarri hau duela egunero, eta horrek lana asko zatxeginago egiten diguela. Hemen utziko dut, apurra minutu ditugu galderetarako, noski eskerrik asko nire ikerketa talde guztiari eta zuei zunarretatik, eskerrik asko. Maria Muñoz Cafarel, muchísimo. Maria Muñoz Cafarel, eskerrik asko. Nola goaz denbora, Sergio? Bi minutu ditugu, ez dakit norbaitek galderarik egin nahiko duen. Bota hitzon egokiena da, mikrofona botako dugulako. Galderarik bai? Parea minutu ditugu. Bai, hemen dugu bat. Ahoaren handik 40 cm edo. Kaixo egunon, ni Alizia naiz. Eskualdeko sare batean egiten dut lan, bizitza osoko ikaskuntzan zehar. Nire galdera da, baduzue programa berezirik lanbide heziketa zuen programatara heltzeko? Bai, ulertzen dut tekniko gehiago dituzula, baina aldaketaren bat egon da. Bai, hori da, lanbide heziketarako teknikak jarri ditugu, esan bezala EASO Politeknikoko bikastaro horietara bideratuta. Eta asko gustatu zait zure hitzaldia, iruditzen zait prestakuntza baino gehiago moldaketarako gaitasuna dela garrantzitsua. Bai, lehen biologoak eta medikoak ginen, baina gero eta ingeniari gehiago ditugu, baita lanbide heziketako graduatuak ere, konputazioko pertsonak ere, bai. Beraz, zuen ikastaroak hemen tarteren bat edo egin badezake, mail bat bidaltzea eta lankidetzarako aukerak bilatzea da kontua. Eskerrik asko, txalo bero bat, Mariari. Eskerrik asko, Mari.